Gaur espotzen da ekitaldi hau, udaletxeko giza eskubideetako batzordeak antolatzen du, eta nahi izan dugu giza eskubideen alde lan egiten duten talde guztiak omendu nolabait. Eta nahi genduk ere, geho Rene Kasenen erakusketa bat inauguratuko dugu, eta horren bi ideia azpimarratu. Batetik, bakea eta justizia batera dihoaztela, bakea eraikitzeko beharrezkoa dela justizia ziurtatzea, eta bestetik bigarren kontzeptua izango litzateke bakea eskubide badala. Eta aldarrikatzen deunean giza eskubide guztia, pertsona guztientzako, ni uste bat egiten deula Rene Kasenen kontzeptu hauekin. Eta bukatzeko esan, eraikitzen nahi gara bakea, Euskal Herria honetan, Donostia honetan ere, eta denen artean egiteko lana dela. Eta danak animatu, erakunde guztik, eragile guztik, talde politiko guztik, elkarrekin aurrera egiteko.